Bueno, gaur hemen elkartu gara Iruñan, gure lurrak, Baztandarren lurrak defenditzeko. Magna enpresa gure lurretan, herritar guztienak diren lurretan, meategi edeki bati nahi du. Bertako landak eta inguru giroa eta baita ere tokiko ekonomia erabat hautsiz, bere interes ekonomikoen alde bakarrik jokatuz, eta beharrak usten dugu Iruñan, hirian ere bai, gure borrokak islatzea eta erakustea zertan nahi garen eta zeren kontra borrokan gauden. Nafarroko gobernuari exigitzen diogu proiektu hau bertan bera gelditzea, ez tramitatzea UGEP bezala, behingoz Baztandarrei hitza ematea, hirugarren aldiz ukatu dakutelako eta modu arrontxusietan, eta kontutan hartu behar da, erdizko lurrak Natura 2000 sarean daudela eta zaindu beharreko eremua dela, eta hor Nafarroko gobernuari exigitzen diogu zaindu beharreko lur bezala zaintzea eta proiektu hau bertan bera gelditzea. Eta Magnestas Navarra jakin dezala, aintzinan egonen garela, egon garen bezala 20 urte hauetan, eta ez dugula olako proiektuko onartuko Baztanen ez inon. Gero erran ere, hiru herri galdeketa saiakera egin direla, hiruek ilegalizatu dituztela, eta proiektu hau herritarren nahian gainetik pastu nahi dutela, eta hau onartezine dela.